Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri dandan hori zeuetariko bakotsari. Bizkaia irratiaren sintonian hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan jakina da Eusko ikaskuntza. Beti etorten gara gonbidatu eta guzti eta gaur ez da ez gitxiago izango. Gaur Asmos Fundazioa ezagutuko dugu. Asmos Fundazioa Eusko ikaskuntzaren barruan sortutakoa da eta 10 urte luzeko bidea egindabe behinonezkero esate baterako ikastaroak kudeatzen, zerbitzu publikoa eskaintzen, irabazi asmorik bako fundazioa da eta patronatu batek zuzentzen dau. Hau eta gehiago jakingura dugu. Eta horretarako zuzenean Asmos Fundaziora jo dugu. Geure artean da bertako burua Luis Mari Zaldua. Ondo etorri Luis Mari, zelan zagoz? Ondo, primeran esango. Primeran, bueno, hori beti da eskertzekoa. Baikorra izatea besterik ez dago, oro harlanean eta gauza guzti hauetan. Hori da. Esan dugu atarian, gaur Asmos Fundazioa apur bat hobeto ezagutu gura dugula. Kontua da, Euskal Gizartearen hainbat sektorerik kalidadezko prestakuntza eten bakoa emotea dela Eusko ikaskuntzako Asmos Fundazioaren helburua, ez da Luis Mari? Azken batean izenburuak berak azaltzen du nor geran eta zein dan gure nondik nolakoa. Azken batean Eusko ikaskuntzaren fundazio bat gera eta gure eginkizuna edo gure egitekoa nola ez, Eusko ikaskuntzak oro har bereak egin ditun printzipio edo helburuen arteko bat besterik ez da. Hortaz Eusko ikaskuntza sortu zenetikan orain dela urte asko, nik uste 1918an olako zerbait sortu zala Eusko ikaskuntza, bere helburua hain justu ere izan du da Euskal Herriari eta Euskal Gizartearen garapenari laguntzen saiatzea kulturaren eta hezkuntzaren mundu horretan, ezta? Hortaz, gu Eusko ikaskuntzaren baitan, tresna bat gera, esan dudan bezala, aldan neurrian, Euskal Gizartearen onura laguntzen edo bilatzen jaiatzeko eta gure kasuan hori formakuntzaren bidez. Batez bere zeuk ondo esan dozun moduan hezkuntza eta kulturea eta hezkuntza balio honek aitatu behar dira. Azken batean guk badaukagu zeratxo bat, printzipio bat edo balore importante bat, ez da? Eta da, azken batean, persona jantziak, dakiten personak, persona askeak dirala, iritzi propio bat duten personak dirala, ez da. Eta, horrek esan nahi du, guk formakuntza modu oso zabal batean ulertzen dugula, eta naiz eta, ezagunak bagara zerbaitetan unibertsitate mailako egitarauak antolatzen baldin bada, horrek ez du esan nahi nolabait ere gurea egitasmo elitista danik eta gure eginkizuna unibertsitate mailako formakuntza bakarrik danik. Eta, maila askotako egitarauak egiten ditugu, goi mailakotik hasi edo beste batzutatik hasi eta goi mailakoetan bukatuz. Zerbait aipatzearren, formakuntza iraunkorraz beste, esate baterako, guretzat oso lan hildo garrantzitsua izan du da, esate baterako, bizitza osoan zeharreko ikaskuntza, ez da, azken batean, guretzat formakuntza ez dalako araututako formakuntza bakarrik, ez? Guk ikusten dugu gizakia, bizitza osoan zehar ikasten ari dan norbait bezala,
eta aldotatikan gure eginkizuna da bizitza osoan zehar persona hoiei euren ikaskuntza premiak asetzen laguntzea. Beraz, esango geunke hau dala etenik bako prestakuntza. Bai, etenik bakoa batez ere denbora aldetik, ezta? Azken batean, askotariko profilak dituzten personak daudelako zorionez euskal gizartean, eta profil horien arabera, persona horiek euren bizitzako une ezberdinetan behar askotarikoak dituztelako. Badauzkagu persona gazteak unibertsitetikan ateratzen diranak eta zerbaitetan bereziki trebatu nahi dutenak, eta horiek behar dutena izan leike gradu ondoko bat edo master bat. Gu saiatuko gera eurei laguntzen, baina badaude personak lanean behar dutenak, nahiz eta unibertsitate tituluak izan, baina ez dutenak behar, ez dutenak nahi gradu ondoko bat egitea, baizik ez dakit 50 orduko ikastaro bat behar dutelako, nik ez dakit zer gaitan eguneratzeko eskaini diezaiegun. Edo badaude personak, nik ez dakit, 10 edo 14 urtekin ikastez bukatu zutenak, baina berriro ere ikasten hasi nahi dutenak, gu ere hortarako gaude, eurei ikasten hasten laguntzeko, ezta? Hortaz, alde hortatikan, bai, gure egiten dugu iraunkor izen ondo hori, baina gu ez gera formakuntza iraunkorrera bakarrikan dedikatzen, baizikan formakuntzara oroar. Oroar. Proiektuak, programak daukazuez. Egia esan batzuk presentzialak izaten dira, eta beste batzuk online, ezta? Bai, eta beste batzuek biak erabiltzen dituztenak, ez? Eta esaten dute adituek gaur egun hain justu ere hori izan daitekela bidea, ezta? Gu beti izaten dugu, eta gure webgunean ere horrela jakitera ematen dugu, egitasmo bakoitzean, egitaro bakoitzean, ikastaro bakoitzean guk metodo berezi bat garatzen dugu. Guk ez daukagu metodo bakar bat, eta hortara moldatzen saiatzen geranik ikasleak edo irakasleak, ez? Guk egitasmoa garatu behar dugunean, egitasmo horren zuzendari edo zuzendariekin elkartzen gara, euren premiak aztertzen ditugu, eta premioien arabera saiatzen gera, horri erantzun alde diezaioken metodologia egokiena garatzen, ezta? Hortaz, gure adia puntua ez da esatea, gauzak internet bidez egin behar ditugu, edo gauzak aurrez aurre egin behar ditugu, ez? Gure adia puntua da, saiatu gaitezen gauzak ahalik eta hobekien egiten, eta horretarako internetera bil behar badugu, primeran, edo aurrez aurreko baliabideak erabili behar baditugu, berdin, ezta? Eta baita ere hortarako ikusi behar da, gure ikasleria eta gure irakasleria jakina non dagoen, proiektu Euskal Herrian garatzen dan, edo mundu mailako proiektua da. Izan ere, zenbait ikastarotan, gure ikasletariko asko
ez daude Euskal Herrian, ez da Europan ere, Amerikan dauzkagu, hainbat ikasle, eta hoiekin jakina, internet erabiltzea beste remediorik ez dago, baina baditugu ikastaroak euskeraz diranak eta hemen egiten dugunak, eta horietan internet erabiltzen dugu, batez ere jendeari erreztasunak emateko, zertarako batez ere bere denbora berak kudeatu dezan eta espazioa oztopo edo muga bat bihurtu ezadin, ez da? Luis Mari, eta kasu honetan esateko moduan gara, batez bere zelango ikasleak daukazu ezan, eta honen arabera zelango taldea zarien zuek? Bai, bueno, guk ikasleak mota askotarikoak dauzkagu, ez da? Baina, bueno, ni printzipio batean 3 ikasle mota zehatuko nintuzke, bereziko nintuzke, 3 talde ingo nintuzke. Talde hauek ez dira erabat garbiak edo nola esango nuke erabateko tasunek definitzen dituzten taldeak, ez da? Baina, bueno, lehenengo eta behin hor daukagu eta azken batean gu ere horrela hasi ginean lanean, unibertsitate graduko ikasketak bukatzen dituzten ikasleak eta, bueno, aurrera jarraitu nahi dutenak eta euren espediente akademikoa edo gaur egun ez den portfolio hori hobetu nahi dutenak, bueno, hori profil neiko garbia da, ez da? Bestalde batetik badaukagu profesionalen mundua, lanean diharduen personen taldea, eta hauen premia ez da hainbeste izaten euren kurrikulua hobetzea edo apaintzea, baizik eta hauek neko premi zehatzak eta jakinak izaten dituzte, denbora gutxiago izaten dute, eta, bueno, beraiei ere erantzun ematen saiatzen gera. Eta hirugarrenik badaukagu beste talde bat, batzuetan edo askotan ordainduriko lan merkatutik at daona, lana bizitza hontan modu askotan egiten da, batzutan lanagatik ordaintzen dute, baina beste batzutan, eta galdetu jezu bestela etxeko Andrei, euren lanagatik ez da ordaintzen, baina lana egiten dute, jakina, ez da? Hortaz, badago beste talde bat, bueno, ikasi o ikasten aspaldi ibili ez dana, ordainduriko lan bat ez daukana baino lana egiten duna, eta askotan ikasten jarraitu nahi duena, ez da? Eta, bueno, talde horrentzat ere, batez ere bizitza osoan zeharreko ikaskuntzaren harira, hainbat proiektu ere garatzen ditugu. Eta honen arabera, izango geunke, kasu honetan Asmos Fundazioko taldea irakaslegoa. Bai, irakasleekin ere, lehen esan dizudana errepikatzea, guk irakasleria daukagu, jakina Euskal Herrikoa, gero Europako beste toki batzuetatik ere badauzkagu irakasleak, eta beste irakasle mordoa Ameriketatik egiten du lan gurekin interneti eskerrak, ez da? Eta irakasleria horrek, lehen aipatu dizkizuedan, 3 talde horiek hartatzen saiatzen da. Luis Mari, hau dana ukudeatzea ez da erreza izango? Bueno, baino ez dakit, badaude beste gauza asko hau baino asko zere komplexoak edo zailagoak diranak, ez da? Bueno, gu lantalde nahiko gaztea gera da usten dut neun eroni nahizola zaharrena, eta nikan ez dauzkate hainbeste urte ere, 42 urte dauzkat, eta, bueno, nik usten dut gure artean girona izaten saiatzen gera, azkenean familiakin baino ordu gehiago emate ditugu hemen elkarrekin, ez da? Eta, bueno, ez gera
eundaka langile ere hemen, eta hortaz, nik esango nuke, bueno, iaia familia txiki bat ere bagerala Euskal Ikaskuntzaren Erasmus Fundazioan, eta, bueno, zenbait gauza, errexak ez badira ere, nik usten dut, harreman horrek, familiako harreman horrek, gauzak pixka bat lehuntzen edo xamurtzen ditula, ez da? Dana dela bide bat badaukazue eginda, eta zeuen fundazioa asmo bat baino gehiago da. Bai, bueno, nik uste gainea izenak kasu honetan Bizkaiarekin zerikusi handia daukala, ez da? Bueno, badakizute Euskal Ikaskuntzaren leloa asmoz da jakitez dala, eta idanean hori, nik ezakit, liburuetan da behintzat ezaten da, aulestin zegoen etxe bateko armarrian azaltzen zan leloa edo lako zerbait ezala, ez? Haundia txikia eskun lehi haundia txikia bentzi lehi asmoz da jakitez olako zerbait, ez da? Eta, bueno, baina, bueno, ona da baita ere asmoz lepo egotea, eta, bueno, ez proiektu bat inoiz egonkortzat ematea, ez da? Azken batean, beti filosofia horri euste badiogu, nik uste hobea dala, ezakite, asmoz izan beharrean, ezakite, nik uste asmoz izatea ondo daola, eta ez, ezakite, beste moduko izan bat izatea, ez da? Zentzu dira zeuen epe labur ertainerako asmoak, zer da orain darabilzuena? Bueno, orain hain justu ari gerana da iraila urrian hasiko diren ikastaroen difusioa edo egiten, ez da? Eta hau da pixka bat derrigorrezko hezkuntzan bezala, ez da? Aurrak eta ikastoletara edo ikastetxetara bialtzen dituzten gurasoek badakite, bueno, laizterraz izaten dela matrikulazio epea eta bartabar, ez da? Eta gurean ere, berdin, hortaz, orain momentu honetan, buru belarri, batez ere hortan, urria aldera hasiko diran ikastaroen inguruko difusioa egiten, eta alaberean, beste hainbat ikastaro ere prestatzen eta pixka bat, eraikitzen, ezta? Hor eskainiko dozuena, hau da datorren ikasturtetik aurrera eskainiko dozuena, konta iguzu Luis Mari, aurreko urteetakoei lotuta dator, ezta? Bai, hor maila diferenteak edo esparru ezberdinak dauzkagu. Esate baterako, ez? Unibertsitate mailako formakuntzan, eta hor gainea esan beharra dago, guk maila hortan kudeatzen ditugun ikastaroak, nahiz da guk kudeatu izatez, ez dirala gure ikastaroak, izatez Euskal Herriko Unibertsitateko ikastaroak dira, edo UNEDaren ikastaroak dira, injustu ere, bi unibertsitate horiek luzatzen dituztelako
ikastaro horien ziurtagiriak edo tituluak, nolabait ere, eta titulo edo ziurtagiri ofizialak edo balio akademiko ofiziala duten tituletaz hitz egiten ari naiz, horiek esan dizuan bezala, Euskal Herriko Unibertsitatearenak dira eta unidarenak dira, nahiz eta guk kudeatzen ditugun. Bueno, alde horretatik, iaz oso akordio garrantzitsua sinatu genuen bi unibertsitate horiekin, iaz okerrezpanabil 6 graduondokorekin hasi ginen, eta aurten dagoeneko 12 graduondoko kudeatzen ari gera, ezta? Alde horretatik mantendu ditugu iazko 6ak, eta, bueno, aurten beste 6 graduondoko berri edo eskaintzera goaz. Eta formakuntza iraunkorraren aldetik, alegia unibertsitate mailako formakuntza ez danaren aldetik, hor ere, zenbait ikastaro berri ere sortu ditugu, nik ez dakit, responsabilidad social korporativa esaten zaionaren inguruan, badaukagu ikastaro bat, eta hori ere, laizter, nik uste, ja espaldin bada, ezagutzen ematen hasi, ez dakit, beste bat izan daiteke adimen emozionalaren inguruan ere, hor ere badauzkagu orain ere proposamen berriak, informatika munduan ere, nik orain ikasi detitza, XSLT, oitzen adun hizkuntza edo programazio baliabide berri baten inguruko ikastaroa ere, hor ari gera eskaintzen, ezta? Eta beste batzuk oraindik ez ditugu eskaintzen, baina horari gera prestatzen, hortaz, hemen berritu beharra dago, holako gu bezalako inkizunak dauzkan erakunde batek, zinbestean bere eskaintza berritu beharra dauka. Eta era berean sasoi barrietara egokitu ez da hor informatikaren kasua? Bai, bueno, informatikarena, claro, esaten da informazio eta komunikazio teknologia berriak. Bueno, nik uste teknologia berriak izan du dialara, esate baterako, neronentzat, ezta? Ez dakit zenbat urterekin, orain dala, ez dakit, 20 urte, gutxi gora bera, 20 urte, ez, gutxiago, orain dala, ez dakit, 12-15 urte, guretzat, edo niretzat, berrikuntza ikaragarri izan duziran, interneta, eta informatika dera, eta bar, kontua da, gaur egun, unibertsitatean dauden personentzat, ez direla gauza berriak, eurak txikitatikan ezagutu eta erabili dituzten teknologiak eta baliabideak direla, ez da? Hortaz, berrikuntza bai izan du da guretzat, batez ere hor, 40 urtetik aurrera gabiltzan ontzat, baina nik esango nuke, ez dakit, 30 urtetik bera dabiltzan personentzat, hauek ez dira kontu berriak. Ia esango nuke, ohiko kontuak, oia teknologia zarrak ere bat direla eurentzat. Baina nola nahi ere nik usan dut, esan dezuna oso ondo esan da hola, eta bai jakina informatikak eta internetak sekulako aldaketa ekarri du gizartean oroar eta nola ez hezkuntza esparruan ere bai. Bai, zalantza barik. ikusi esate baterako, zezango, onke zeuekin bat egiteko biderik errazena web horria dela? Bai, dudarik ez, bai, eta
erosoan ere bai, eta pentsa, norberak, nik uste dut webgunearena adibide hona izan daitekela pixka bat gure jardunaren abantailak edo ezagutzera emateko. Gure webgunea edozein momentutan konsultatu daiteke. Ez da esatea, gure bulego orduak dira, goizeko 8:00 atxaldeko 5:00 arte. Baina, nik lan eite badiet, eta ezin bani badiet deitu, mendian ari naizelako lanean, webguneak duna abantaila bat da, edozein ordutan, noiz nahi, konsultatu daiteken informazioa dela hori, lehenengo eta dain. Baina, bigarrena, webgune bat, nonaitik edo zein tokitatikan ere ikusi leike, ez da? Eta gure berri izateko inork ez dauka Donostira edo Bilbora joan beharrik. Hortaz, nik usten dut, webgunea berak nolabait ere laburtzen dula edo adibide bezala azaltzen dula, zer dan pixka bat ozeintzuk diran, guk internet bidez egiten ditugun gauzen zenbait abantaila. Geure entzulen arteko batek zeuekin bat egin gura izan ezkero, hortxe dauka asmoz.org beraz. Bai, eta bilatzaileetan bertan ere, asmoz jarrita ere, nik esango nuke arazo barik iristen dela edo nor gure ganaino. Jakina hor telefonoak eta badaude baita ere, eta gaur egun internet eta horrelako gauzei esker, nik uste dut, nahiko errazare badala, iaia edo nor alderik alde topatzea eta berarekin harremanetan jartzea. Oso ondo, Asmoz Fundazioa gustura ezagutu dugu, hori bai, Luis Mari Zaldua zeuri esker, nik uste zeuen bidean aurrera eta aurrera jarraitzuko dozuela, eta ia bide gurutzeren baten barriro alkar topatzen dugun. Egin da hori, Mila esker. Zuei. Gaur Asmoz Fundazioa ezagutu dugu Eusko Ikaskuntzaren bidez, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hemen hitzordua. Esaten izan dugun moduan, Euskal Gizartearen hainbat sektoreri kalidadezko prestakuntza etenbakoa emotea da Eusko Ikaskuntzako Asmoz Fundazioaren helburua. Euskal Gizartearen garapen harmoniatsu eta osoaren mesederako izango diren kultura eta hezkuntza balioak irmotasunez sendotzea eta sustatzea lagunduz. Horretarako proiektuak eta programak, esate baterako bertaratzekoak, virtualak, diseinatu, kudeatu, garatu eta gauzatzen ditu. Informazio gehiago asmoz.org webgunean. Edo eta zelanez, Eusko Ikaskuntzan. Gaur geure aldetik besterik ez, eskerrik asko beste ben geugaz bat egitea gaitik, eta jakina da, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan, Bizkaia irratian Eusko Ikaskuntza. Beti etorten gara gai bereziekin, eta are bereziagoak geure gonbidatuak. Mila esker dandanoi, eta batez be Eusko Ikaskuntzari. Gero arte!